Eta kasureko umekaz eta abestiak eta holan zer itzen zen duen, herriko kantak edo ja egoten ziren holan eskolarako abestia proposak edo... Herriko kantak normalean, hasikera baten. Matzari norpoti dator, mama gozoan, gogoratzen dut horregaz, lehenengo festivala egin gendunean, hortitekot gainera programa presenta gendune polizieta. Ze polizire, bakizu baimena eskatu berri zen duen, programa osoa, eta gogoratzen dut beste batet txominek Madariagak eta nik kantaten genduen orduan duora gitarriagaz eta debekatu injozkoen kanta bat, eta izen zan, ez dakit, jade minuei edo laka batan bat, zeten ziren kantak oso normalak. Baina, batan bat beti debekatu inderzarien. Bueno. Eta orduan umeekaz... Umeekaz ikanta gendun hori, Matzarek norpoti dator, gero egiten gendu zen jantzak, antzerkie behiten neuen eurekaz, eta jantzak erakutsi. Bai, biertoko jantza edo ostantzeko jantza bat, gero gogoratzen dut beste festival bat neiko erraldoia egin gendun kartel handi bategaz, Mikel Margolari pintoria bera irakaslea da oin unibertsitatean. Abizena, Mikel? Mikel, nalgo goratzen abizenagaz. Eta horrek margostu egiten zuen, pintoria eta artista bat da. Eta egin zuen mural bat, pasea esango txut, 10 bider 10 edo gehiago. Beratekoz uste dut argazkiek eta dana. Oso festival polite.